Eta noski, ongi etorria, Bueno, Sara, ba, konta eguzu, ze izan da zuretako homenajea hau jasotzea? Bueno, ba, azkenean emozio handizakin hartu dut, gogotsu ere bai ekipua berriz ikusteko emozio gazi gozua dauzkat hor oindala gutxila da, otosa praktikamente hilabete batzuk, eta hori, ba, bueno, gestionatuko ere, ba, gogorra da, eta zaila da, baina, bueno, posina hau euren gaitxik, indoguna indogu, lortutakoa lortuta da, eta oin ja, testigua euren esku dau, eta segurren gainera super ondo joko jakuela, osak ere laguntza dana, ba, beste tokiatik emateko prest, esteri gabe. Oso ondo, eta zela aurrikusten duzu temporada, edo zela lagadu zu ekipua? Bueno, ekipua ja nahiko formautala gendu, eta oso ondo itxura politxakin. Kategoria bat gehiago da, orduan ba, gauzak zaila bak izako dira eta gogorra guak, baina, bueno, nik uste ekipua presa gala lan itxeko, eta ez da gala portarako arazorik, eta hon, jume gala. Espero dut, behintzat, lana itxen baldin badabe, gero etorriko da, etorri garrikoa. Elen gauze lan itxe da, eta balakit ekipua kingo da, bala, así que... Tranquila, tranquila, así que hola, así.